Egunon, ongi etorriak Jesusen oinetan jartzeko etorri zeraten guztioi. Ongi etorriak baita segura irratiaren bidez Jesusen hitza entzun nahi duzuen guztiok. Denok zerate ongi etorriak Jesusentzat. Elizelkartea Jesusi jarraitu nahi diogunak osatzen dugu. Ta jokaerak zuzen antolatzeko arduradun eta gidariak behar ditu elkarte horrek. Baina eliza hortan agintea zerbitzua da eta nagusitasuna. Agintea eman zaigun doaina da eta bereizkeria. Ardura da eta duintasuna, nekea da eta ohorea. Eginkizun ardura eta zerbitzu berriak sortu dira eliza hortan. Berritu beharra eta garaibateko jokaera klerikalak aldatu beharra aurkitzen gerala ezin ukatu. Elizaren burudan Kristori bere eliza berritu, garbitu eta txukundu dezala eskatu nahi diogu. Hasi dezagun gure hartu emana kantatuz, zu gabe jauna, nora joango bera. Zu gabe Jesus, nora joango gerako, zuk betiko bizitzako hilak jauna ditugu. Zugore maizu zaitugu, zugure gidari, zure hitzak guretzat indar eta argi. Zu gabe Jesus, nora joango gerako, zuk betiko bizitzako hitzak jauna ditugu. Zure hitzez berriz datzen, gok zure opari. Zure hitzez bihurtzen, zogore janari. Zu gabe Jesus, nora joango gerako, zuk betiko bizitzako hitzak jauna dituzu. Aitaren eta semearen eta Espiritu Santuaren izenean, Amen. senideok, Kristo gure itxaropenaren oinarria eta poza zuekin. Eta zure espirituarekin. Adiskideok, igandeko ospaketa honi hasiera eman diezaiogun, erabat maitatuak eta onartuak garela sentituz. Berri honek ematen digun itxaropena eskatu behar dugu orain, pantailan azalduko den otoitz honekin. Zeruan zauden aita, Zure seme eta gure anaia den Jesu Kristorengan ematen diguzu fedeak eta espirituagan gure bihotzetan isuria izan den karitatearen garrak esna dezatela gugan zure erreinuaren etorreran itxaropenaren zoriontasuna. Zure graziak bihur gaitzala, gizadia eta kosmosa onduko duten evangelioaren azien eraiez zintzon.
zeru berriaren eta lur berriaren uste honeko itxaropenean, gaitz ororen indarrak gainditurik, zure aintza betiko agertuko denean. Jubileuaren graziak sustatu dezala itxaropenean, erromes garen ongan, zeruko ondasunekiko lehia, eta izur dezala mundu osoarengan, gure salbatzailearen alaitasuna eta bakea. Zuri betiereko kainko bedeinkatu horri, gorespen eta aintza, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Eta, eska dezagun denok behar dugun barkamena. Jesus jauna, gure etxeko egin zarena, erruki jauna, Jesus jauna, gure biziera partekatu nahi izan duzuna, Kristo erruki, Jesus jauna, zeure izater gabe esaten diguzuna, erruki jauna, Erruki dakigula kainko guzti zahaltzua, eta gure pekatuak barkaturik, eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Eserita bestuko dugu aintza. Aintza zeruetan jainkoari, bakea lurrean gizonari. Denok, aintza zeruetan jainkoari, bakea lurrean gizonari. Añauti eta eder zaitugulako, gorazu, behedeinkatuazu, ezkerrak zuri. Aintza zeruetan jainkoari, bakea lurrean gizonari. Jainko jauna zeruko errege, jangoiko aita alguztiduna, gorespen zuri. Aintza zeruetan jainkoari, bakea lurrean gizonari. Jesu Kristo jainko jauna, aitaren seme, zukentzen duzu munduko pekatua, erruki jauna. Aintza zeruetan jainkoari, bakea lurrean gizonari. Zu bakarri santuan, Jesu Kristo, Espiritu
zutik odoitzerako. Egin dezagun otoitz. Begira jauna, begionez zeure zerbitzarioi, eta emaizkiguzu ugari zeure graziaren doainak, fedez, esperantzaz eta maitasunez suturik, zure aginduak betetzen erne iraun dezagun. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Hiru ibiltari iristen dira Abrahamengana, eta harrera onaren ordainetan Isaac semea ematen dio jainkoak. El que ofrece hospitalidad oye la promesa de un hijo. Para el patriarca, el hijo equivale al pueblo grande prometido en el momento de la alianza. Escuchemos del libro del Génesis. Hasiera liburutik. Egun haietan jauna agertu zitzaion Abrahami Mambreko hartadian. Abraham oihaletxolaren sarreran eseria zegoen, berorik handieneko orduan. Begiak jasorik, 3 gizonezko ikusi zituen bere aurrean zutik. Ikusi orduko lasterka joan zitzaien etxolaren sarreratik eta auspez jarririk esan zuen. Ene jauna, gogoko banauzu ez jarraitu aurrera zeure morroiarekin gelditu gabe. Ura ekarriko dizuet, oinak garbitzeko, eta zuaizpean hartuko duzue atseden. Jatekoa ere ekarriko dizuet, indar berri zaitezten eta gero jarraituko diozue bideari. Zerbaitegatik igarro zarete zeuen morroi honen ondotik. Haiek erantzun zioten, egizu diozuna. Abraham lasterka sartu zen oihaletxolara, Sara emaztearengana eta esan zion. Bizkor, egizu orea iringarbiz eta presta itzazu opilak. Abraham bera bizi-bizi joan zen ukuluira eta zekorgi zen bat aukeraturik morroi bati eman zion. Honek berehala atondu zuen. Gero, hartu zuen Abrahamek gatzatua, esnea eta atondutako zekorra eta bisitariei eraman zien. Haiek jaten zuten bitartean, zutik egon zen bera haien ondoan zuaizpean. Bukatzean galdetu zioten, non da Sara, zure emaztea? Abrahamek erantzun, hor oihaletxolan. Haietako batek esan zion, urtebete barru ziur itzuliko natzaizu eta ordurako zure emazte Sarak semea izango du. Jaunak esana, Eskerrak zuri jauna. jauna norregon eta norbizi zure txola. Jauna norreko eta norbizi zure txola. Akatsi gabe eta zuzen jokatzen duena, bihotzean egizarre izan, eta miaz inor beltzen ez duena. Urkoari gaitzik egiten ez diona, ez da auzokoa iraintzen ere.
Jauna norreko eta norbizi zure hainko zaleak horatzen dituena, bere kaltetan zineginek ere aldatzen ez dena. Dirua lukurrekeriaz mailegatzen ez duena, ez da errugabearen kaltetan eskupekorik hartzen ere. Jauna norreko eta norbizi zure txola. Egiazko kristauak ez luke isildu behar inoiz adierazi behar lukeen mezua. Munduaren erdian Kristo dela geroko aintzaren itxaropena. Que Cristo es la esperanza de la gloria futura solo se puede predicar desde una praxis liberadora total. Así habla San Pablo a los Corintios. San Pablo apostoluak Kolosarrei egindako gutunetik. Senideok, pozik nago orain zuen alde jasaten ditudan sufrimenduengandik. Horrela, neure gorputzean jasaten ari naizen atsekabeen bidez, Kristoren atsekabeak osatzen ditut, haren gorputza den Elizaren alde. Jainkoak Elizaren zerbitzari egin nau eta bere mezua zuei oso osorik adierazteko eginkizuna eman dit. Mezua jainkoaren asmo eskutuari buruzkoa da, mendeetan eta gizaldietan gordea eduki ondoren, orain jainkoak bere fededunei agertu diena. Hauei jakinarazi nahi izan die jainkoak, zein aberats eta intxatzu den jentileentzat asmo eskutu hori. Zuen ganden eta aintzarako itxaropen duzuen Kristori buruz ari natzaizue. Kristo hause ari gara hotz egiten, denei aholku emanez eta jakinduria guztiaz irakatsiz, denak beren kristau bizitzan heldutasun betera hel daitezen. Jaunak esana, Eskerrak zuri jauna. Kristau jokaeraren bi alderdien ispilu eta argazki ditugu Elizan, Marta eta Maria, otoitza eta eginkizuna. Baina ez dugu ahaztu behar Marta eta Maria aizpak direla, eta apaizak eta aizpak ez dira inoiz bata bestearen gandik bereizi behar. Jesusek erakutsiko digu jokaera zuzena zein den. Gure esker ona agertu nahi diogu, gure maisuari zutik jarri eta aleluia abestuz. Denok, aleluia. Aleluia, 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 aleluia.
zorionekoak, bihotz onean jainkoaren hitza gordetzen dutenak. Eta ekinaren ekinez, alea ematen dutenak. Jauna zuekin, Eta zure espirituaren. Jesu Kristoren evangelioa, San Lukasen liburutik. Aldi hartan, sartu zen Jesus herrixka batetan, eta Marta zeritzan emakume batek bere etxean hartu zuen. Bazuen honek Maria izeneko ahizpa bat, eta hau jaunaren oinetan eseririk haren hitza entzuten zegoen. Martak berriz nahiko lan bazuen etxeko zereginetan, eta aurrean jarrita honela esan zion Jesusi: Jauna, ez altzaizu bat ere axola nire ahizpak ni lanean bakarrik uztea? Esaiozu niri laguntzeko. Eta Jesusek erantzun: Marta, Marta, estu eta larri zabiltza zu gauza askorekin, eta bakarra izan beharrezkoa. Mariak alderdirik onena aukeratu du, eta ez zaio kenduko. Jaunak esana: Eskerrak zuri, jauna. Fededun maiteok. Bizikera paketsurako bi bide agertu dizkigu evangelioan entzun dugun hitzak. Ihes egin edo bihotzeko pakea irabazi. Erakutsi zaizkigunak eta gure pentsakerak nahaste asko sortu dizkigu buruan eta bihotz barruan. Evangelioaren esanahia garbi ulertzeko. Eta esaten ez duena esanarazten diogu behin baino gehiagotan. Batez ere gaizki ulertu dugu askotan gaurko pasarte hau. Bata bestearen aurka jarri ditugu lana eta otoitza. Hausnarketa espirituala eta eguneroko eginkizun materiala kontrakoak direla pentsatu izan dugu. Mariak egin du aukerarik zuzenena esan digu Jesusek. Aurreko igandeetan maitasunaren jarrera eraginkorraz hitz egin zigun Jesusek.
fariseua edo kristaua, fededuna berri ona zabaltzera bidalia da, eta samariar onaren maitasun sendatzailea bizi behar du horretarako. Jesusen jarraitzailea ezin da bere eginkizun eta arazoetan ezkutatu, edo bere buruari bakarrik begira bizi. Susmo txarra izan du beti fededunak, lasaitasunerakiko eta gaur egun jende asko gabiltza azterketa sakona egin beharrean. Izan ere, gure egin beharrak ongi egitea ondo dago, baina urduri eta itolarri ibiltzea ez. Besteetaz kezkatzea oso ongi dago, baina barruko bakea galtzea ez. Ingurukoei begira bizitzea txalogarria da, baina nor bere buruari ihes egitea ez. Ez dakit, ez ote gabiltzan egiazko bizitzaren oinarria galduta. Ta gero, egin beharraren aitzakiez gure urduritasunak estali nahia ulertzekoa da. Maitasunak barru gozotik atera behar du. Oraintxe bertan, udako oporretan daude jende asko, gure lagun asko behar bada. Eta beste batzuk berehala joatekotan edo. Inork sartu ote du bere maletan, bere bizikeraren azterketa egiteko asmoa. Bere barruan dituen zalantza, galdera, bildur, arazo eta asmoak aztertzeko erabakia inork sartu ote du bere maletan. Zenbatek galdetu ote dio bere buruari zertarako diren oporrak. Zer den barrua lasaitzea eta nor berarekin pozik bizitzea, zer den? Zer den egiazko atsedena? Galdetu ote dio inor bere buruari. Beharrezkoak ditugu horrelako galdera asko. Oporrak eguneroko jardun behar aspergarriari ihes egiteko bestetarako ez ote dira. Oporrak diversioa bilatzeko bestetarako ez ote dira. Hondartzak eta mendiko ibilaldiak eta paisaiak eta jantokiak eta era guztietako jolasak irentzi eta ez da harritzekoa jende asko oporretatik lerreginda etortzea. Joatean baino erreago itzultzea. Oporretako lege nagusia arinkeria baldin bada, arinkeriak nazka eta sentidurik eza uzten du ondoren. Oporren planteak eta egin aurretik denok irakurri beharko genuke gaurko evangelio zati hau. Marta, egin beharraren egin beharrez, alde batetik bestera dabilen bitartean, Maria Jesusen oinetan bere egoerari begira dago. Eta Jesusek, Marta, Marta, ez duta larri zabiltza gauza askorekin, eta bakarra izan beharrezkoa. Mariak alderik onena aukeratu du.
Zer esan nahi ote digu honek? Entzuten eta aditzen ikasi beharra daukagu. Gure bihotzean eta bizitzan isilunea sortu normalean entzuten ez ditugun hitz eta sentimentuak entzuteko eta sentitzeko. Jainkoak eskaintzen digun mesedeaz jabetzeko, geure barruarekin harreman lasaian jarri beharra daukagu. Geure barruari kasu egitea, barruan sortzen zaizkigun deiak entzutea da. Eguneroko kezka txiki eta edo haundi jasotzea, geure bizitza xumeari jainkoak esaten dion hitz maitagarria entzutea. Geure buruarekin egotea, hori da importantea. Eta horretarako isilunea behar da, normalean entzuten ez ditugunak entzuteko eta sumatzeko geure barruan. Horretarako bakarde da pixka bat behar da, isilune apur bat. Norbaitek esan dezake, oporrak ez direla gauza serioetarako. Ez dela erreza geure barrura sartzeko ariketa hori. Baina erabat berritzailea eta pertsonarentzat beharrezkoa dela bai. Jesusen aurrean jartzea, dena bere argiz eta balioz begiratzea da. Bizitzaren zentzua zein den berari Jesusi galdetzea. Gure bizitzaren zauri askok, igurtzi hori, Jesusen begiradaren igurtzi hori beste biderik ez du sendatzeko. Berriro dio, Jesusen begirada hori bakarrik daukagu askotan, geure barruko sentidu edo minak sentitzeko eta ikusteko. Eta hori aurkitu ezkero, sortzen da egiazko oporra eta egiazko atsedena. Beste jokaera gehienak zerbaiti ihes egiteko bideak izan daitezke. Fede du, bakoitzak ikusi beharko dugu, zertan eta nola aurkitzen nahi duen bere atsedena eta barruko bakea. Mariak aukeratu du alderik onena esan digu, erakutsi digu Jesusek evangelioan. Zuk zer diozu, hori ote da biderik zuzenena, egia zoriontsu eta bakean bizitzeko barru-barruan. Galdetu zaiozu zeure buruari eta gero Jesusi. Jesusek beti ikutzen du persona bakoitzaren bihotza nolabait barrua esnatzeko. Gure barruko joerak eta jakiteak eta dena pixka bat esnatzeko eta ulertzeko, aztertzeko. Horixe egin digu orain ere Jesusek. Esker honez abestu dezagun gure esker ona eta gure sinismena, kredoa abestuz. Sinisten alduzue jainkoa eta algustiduna zerulurren egilea? Sinesten du,
Sinisten alduzue haren seme bakar, Jesu Kristo gure jauna, Maria Birginagandik jaioa, oinazetan hila eta obiratua, hilen artetik piztua eta aitaren eskuinaldean jarririk dagoena. Sinesten du, Sinisten alduzue Espiritu Santua, Eliza Santu eta Katolikoa, Santuen elkartasuna, pekatuen barkamena, hilen piztuera eta betiko bizitza. sinesten du, Jesu Kristo gure jaunaren aitak, gorde gaitzala aitortu dugun fede honetan betiko bizitzarako. Amen. Senideok, jainkoak bere bihotzean ostatu eman digu maitasunez. Guk ere orain gure otoitzean toki egin diezaiogun gizon emakume guztiei. Gure otoitza entzun jauna, Gure otoitza entzun jauna. Elizaren alde, Kristau elkarteak, harrera honekoak eta bihotz zabalak izan daitezen gizon emakume guztientzat eta batez ere gizarteak baztertzen dituenentzat. eska dezaiogun jaunari, Gure otoitza entzun jauna. Gerrak direla eta egoera zaila igarotzen ari diren herrien alde, munduko bakearen alde. Jaunak bedeinka gaitzala denok gizarte hobe bat egin dezagun. eska dezaiogun jaunari, Gure otoitza entzun jauna. Joan den asteazkenean, beren zaindari Carmengo Ama Birjinaren eguna ospatu zuten arrantzale eta itsas jendearen alde. Jainko onak bere otoitzez arriskuetatik babestu eta adorez mantendu dizan. eska dezaiogun jaunari, Gure otoitza entzun jauna. Hemen elkartu garen guztion alde. Eukaristian ospatzen dugun elkartasuna, gero gizartean bizi eta erakutsi dezagun elkar maitasunean. eska dezaiogun jaunari, Gure otoitza entzun jauna. Entzun, aita ona, zure seme alaben eskariak. Betorkigu zure bakezko erreinua, gure mundu hau, zuk nahi bezalakoa anai artea izan dadin. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen.
Senideok, egin dezagun otoitz guztiok batean, Eliza osoaren oparia jainkoari eskaintzerakoan. Jainkoa goresteko eta gizakia salbatzeko. Hoi jainko, itun zaharreko opari desberdinek beren betera ekarri dituzu, Kristoren gurutzeko sakrifizio bakar eta bikainean. Onarrezazu eta egin santu zure zerbitzarion sakrifizioa. Eta egizu, gutako bakoitzak, zure handitasuna goresteko eskaintzen duen hau, izan dadila gizon emakume guztien salbamenerako. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin, Eta zure espirituaren gora bihotzak, jaunaka dauzagu. eskerrak jaungoiko gure jaunari, Egokita eta zuzen. egokida bai eta zuzen, bidezko eta salbagarri, nonai eta beti guk zuri eskerrak ematea jauna, aita guzti santu, jainko ahal guztidun beti ereko horri. Munduan diren guztiak zeuk egin dituzu, denboraren aldiak zeuk ezarri. Gizakia berriz zeure irudiko egin duzu, eta gauza guztiak beraren esku utzi dituzu. Zuk egindako guztien zaintzaile izan dadin zure izenean. Eta zure egintza miragarrietan beti zu gora zaitzan, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Horregatik, guk ere aingeru guztiekin batean goresten zaitugu, pozez abesten dizugula. Santu, santu, santua, nire guztien jainko jauna. Zerura beberu dauza, zure piztia, Hotzara zeruko jerea. Berenkatu jaunaren izenea datorrena. Hotzara zeruko jerea. Santu zara bai jauna eta santutasunaren iturri. Egitzazu bada santu ogi ardo hauek zeure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogia hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen, eta bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztiok honetatik. Hau nire gorputza da eta zuentzat emango dena. Era berean afalondoan, kaliza harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue, eta edan guztiok honetatik. Hau nire gorput kaliza da eta itun berri eta betikoaren odola. Zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nire oroigar. Hau da sinismenaren misterioa. Ietan ez du zera jauna, zu berriz etorri
zure semearen heriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkitzugu, zuri eskerrak emanez, aldarean zeure zerbitzari onartu gaituzulako. Eta apalki eskatzen dizugu, Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izan gogoan jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zeure eliza. Gaur, Kristok heriotza garaitu eta bere bizi ilezkorrean parte izatea eman digun eguna, igandea, ospatzera hemen bildua. Eramazu maitasun osora. Leon gure aita santuarekin, Fernando gure gotzainarekin, eta eliza egiten dugun gizon emakume guztiekin batean. Era berean, izan gogoan jauna, pizteko itxaropenean joan diren gure senideak, eta hildako guztiak ere. Harritzatzu zeure aurpegiaren argitan. Errokizakizkigu arren guk guztiok betiko bizia irits dezagun. Jainkoaren ama Maria Virginia Duatsuarekin, haren senar Jose Santuarekin, apostolu santuekin, eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin. Haiekin batean, gorets zaitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri jainko aita ahal guztidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospe eta aintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Salbatzaileak agindu eta erakutsiari jarraituz, beldur gabe kanta dezagun. Gure aita zeruetan zarena, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure reinua, egin bedi zure naia, zerua bezala lurrean. Atera gaitzatzu jauna, gaiz guztietatik. Eman guzu bakea gure egunotan. Zure errukiari esker, pekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zai gaudela. Zurea duzu erregetzaz, zureak ospeta indarra, orain eta beti. Jesu Kristo gure jauna. Zuk esana da apostolue. Bakea uzten dizuet, neure bakea ematen. Begira zeure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei. Eta zure gogoa den bezala, emaiozu elizari bakea, eman batasuna. Errege bizi baizara, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren bakea beti zuekin, Eta zure espirituarekin. emaiogu bakea elkarri. Jaungoikoaren bildotza, zuk
kentzen duzu munduko pekatua. Jaungoikoaren bildotza, zu kentzen duzu munduko pekatua. Jaungoikoaren bildotza, zu kentzen duzu munduko pekatua. Hona hemen, jaungoikoaren bildotza, ona munduko pekatuak entzen duena. Zoriontsuak jaunaren mai ontara deituak. Jauna, ni ez naiz. Jauna gure jainkoa bedeinkatua zu, kanta dezagun. Jauna gure jainkoa Bedeinkatua zu, zeru lurren egile bedeinkatua zu, guztien salbatzaile bedeinkatua zu, gure jabe zarata bedeinkatua zu, gure jabe zarata, bedeinkatua zu. Jesus jainko semea Bedeinkatua zu, gure gatik hil zara bedeinkatua zu, aitak biztu zaituta bedeinkatua zu, gure artean zaude bedeinkatua zu, gure artean zaude,
egin dezagun otoitz. Zaude beti jauna zure herriarekin, eta zerutar misterioak ezagutarazi dizkiezuenei, emaiezu, beren izate zaharra utzirik, jainkozko bizi berriaren erara bizitzea. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Beharraren eta borondate onenaren jarrerarekin onartu dugu Jesusen hitza. Jakin dakigu gure jokaerari eta kristau izakerari norabide berriak eman beharko genizkiokela. Eukaristia da jainkoari eta lagunurkoari egiten diogun harreraren adierazpen ezin hobea. Maisua gurekin dugu gidari eta indartzaile. Eutsi itxaropenari, agur eta beste bat arte. Jauna zuekin, Eta zure espirituaren bedenka zaitzatela jainkoa alguztitunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santua.